udalerritzik aurreko lehentzaldi zen hasi gendu, baina energia berriztagarrietiko konpromisu bat hartu gendu, eta gauza batzuk egiten hasi ginen, ez? Gure udalerritzeko, bueno, hiru auzun edo daukoz, Bedarona, Natxitu eta Ie, eta Bedaronan ja, ba, hidroita margaren aparkadan edo, ba, baegoan proiektu bat, ba, energia ba, nuklearra jartzeko, ba, lehenko ez, berlago, berlago, herrian badago sentzibilitate bat gai horrekiko, esan proiektua gauzatu, baina bueno, energia berriztagarrietako sentzibilitate bat existitzen da herrian. Orduan gauza txiki ezberdinek egiten hasi ginen, hau da, hasi ginen esate baterako, ba, ba hori, ba, energia, eguzki energia erabiltzen, bero bomba batekin, hasi ginen bebai geotermiako proiektu bat eta bero bomba bat, iluminaien kontu hori be egin genuen, efizientzia energetikoari lotutako gauza batzuk ere, eta hau da, lanketa txiki batzuk egiten hasi ginen, eta sasu hartan be, ba, genukan asmoa, ba, energia elektrikoa argindarra eta baita eraikin publiko ezberdinetako ba, ba, hori, ba, udal kontsumoa ba, lizitatzeko, ze gure udalerrian, bueno, behintzat gomutan daukagula ez da inoiz lizitatu. Eta idazkariari komentatu genionean, zuiako plegoak agertu zirenean, ostean guzturikoak agertu zirenean, ba, lehenengo oztopoa zen, baina hau, nola, baina emekundean energia berriztagarriak hori ez da posible, aitorrek esan da bena bat zuten, ez? Baina hori doia, ba, ez dakit, ba, kompetentziaren kontra gomen bat, orduan, zaitasun batzuk izan genituen udal teknikari aldetik, udaletxe txiki bat gara bestalde batetik, eta ez da euskagu teknikari asko. Eta, bueno, ba, horri bil izan gara zerbait egin nahian, baina ezinean, baliabide tekniko edo erramientan faltagatik, beraz, ba oso begionez hartu genuen, bueno, baia plegu udal euneko egun berriztagarri plataforma, ba, plegu horrek agertu zirenean, ba, gure ba, udal idazkariari pasatu genizkio, eta baita aholkulari juridikoari, eta, bueno, baia egokitzapen batzuk eginda, ba, prozesua ordutik ona oso harina erraza, eta ez inolako arazo gabekoa izan da, ez? Eta, beraz, borondate politikoa oso hau bakarrik esan nahi dut, egia esan da, oso importantea dela borondate politikoa, baina horrez gain, erramientak edo baliabide teknikoak, ba, ezinbestekoa dira, eta zentzu honetan, ba, zelan ez eskerrak emon, plataformari edo herri mugimenduari, ba, erramienta tekniko bat eskura hartzea gati, ze bestela guk gure baliabidekin ba, oso nekez lortuko genuen zergatik, ba, ez talako erreza, administrazio barrua, ba, funtzionarioekin, ba, ez taberatzen astea kontu teknikoen inguruan, zer dan posible, zergatik, eta zergatik ez, azken batean, ba, idazkari kontu hartzaileak esate baterako pisu handia daukalako, berak ematen dabelako, ba, tramitei, ba, aurrera bida, ez? Orduan, prozedura zabal bat hasi genuen, lizitazio prozedura zabala izan da gurea, eta izan gonbidaten bidez, edo zeinek auki dau aurkezteko aukera, hiru enpresa aurkeztu dira, ba, bata izan da Iberdrola bera, Goiener eta Aura, Kataluniako ba, ba, enpresa bat, eta ba, urrengo kontua zen, baloratu indar zirela, bertan agertzen diren irizpidea, eta aitorrek komentatu da bezenak ez, irizpide objektiboak eta subjektiboak, eta objektiboa errezarra ekonomikoa, baina subjektiboak, guk udalean ez geleukan horretarako gaitasunik. Orduan apareja gure bat kontratatu genuen, ganera bertokoa da, abadiokoa, Andres Usko ditzen dela, eta ba, 300 euro batik, berak egin dut txosten teknikoa valoraziokoa. Hau da, prozesua ba oso argia da, berak valoratzen ditu, eta bukatu da, ba, zabaldu genituen, ba, zabaldu beharreko hiru sobreak, administratiboa, ekonomikoa eta baldintza teknikoena, eta prozesuan irabazle gertatu dena, ba, Goiener kooperatiba izan da, datu honetan, ba, bueno, ba, dokumentazio entregatu da egin ditu ba, zer formalak, eta bihar bertan sinatuko dugu kontratua. Beraz, hori izan da gure prozesua nahiko erreza eta bueno, ba, denetan animatzen dut zuet ba, beste ba, udalerrien bide ba, egiteko ez daukolako eselako zailtasunik ez komplikazionik behin ba, erramienta teknikoa eskuan izan da ba, bueno, ba, ez dauko zerik eta barriz be, ba, ba eskertu zu hori egindako ekarpena eta bueno, zuok animatu. Gure kontrolak ez dauen kurritu. Ez, Iberdrolak ez dago rekurritu, Iberdrola aurkeztu zen prozesura, berak ere ikuntza, ba, bueno, egin eban proposamen bat. Egia da, Donostiako tipu bat eko erizala sobrea entregatzera edo Iberdrolatik. Eta zen eban, baina zerbaitik nahi duzue hau lizitatu, zuek, ba,
Baso, bete zer de regulatu baten, prezio regulatu bat daukazu, inork ez dizuete guk baino prezio hobea eskainiko, eta guk ere ehuneko ehunean ziurtatu dezakegu energia berriztagarria dela. Beraz, zergaitik sartzen zarete saltza honetan, esan zirutazko, no, ba, beste barik, ba, uste dugulako, ba, gora denean, ba, lizitza da, oza, hau ez dala monopolio bat, oza, lizitatu da dela, ba, igual akeratzen zarete zuek irabazle, baina ez rekurritu ez duekin, eskaintza aurkeztu zuen, baina berea ez zen oberena izan. Eta, ba, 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 ba,